Egunon... Bueno, ya estatu gara. Garazi dutxezen nahi da. Ta baina gabe joatan igatzen ez hemen. Agur garazi. Agur! Por cierto, atzo dagoen, ez unean entatu zeion peta sartu ginean, baina bidan ere pixukiak baita zindun. Loko gatu naiz. Pintatu inditu lehiok. Oh my god. Horni, kaixo. Bueno, kaixo, egunon. Ja, pixkat pertsonago naiz. Kreistona geokat, hasi kenez bazkari egiten. Dala, makarroiak, raskagun bateako, ez dino bea da menu hau. Hasi que hoxe esateizuet gaur, etxen egun naiz. Ez eta pintxatzen, ingot editatu atzoko bloga, antzokin eta ginela. De hecho, ikustaukazu egia zehatzuego nun hau ikustazuneako. Parrasko oso ondo pasan nun, eskerrik asko atzo nekien zidaten guztiri. Eta gero, ze gehiago esan behar, gaur etxen egon naiz, orduan behiztue, room tour de la putísima nada, eta gai bat nengo nula eritzain pixkat, hasi gaur pixkat, txapa izangoa. Nire goiza ja pasada pixkat, oin guardia da, eta txaldeak inbatea pasoi, inbaitutela editatu kolaboa esan nuna, eta bloga. Hasiko ixe, eta gero, speech bat emangot. Oza makarria egitea. Pintone, guau, ñam. Por cierto, zuek, ze ere dituzue makarria jateko. Nik, kutxara zeola, itezuela, eta nahi duzu makarri guztik hartzituzu. Sardeskak inibrazu, hor pintxatzera berra rapatazu baten bat. Kaixo, bueno, buiak entzuta dituzu fondotik handian ere goiko bizelagunak aida lagundatzen kriston polloa. Bueno, hoi argi utzita, gaua da, bueno, falordua da. Atxaldea pasaet editatzen bideoa, kolabokoa. Zen ikusten nuen, errexingo nula, eta nahi nuen pixkat kurratuko, en plan, trantziziokin, zumakin, destumak, gauza asko sartu, soinuk, efekto, no seke. Erotu naiz, zekardo, inoiz ez editatu hain perfecto bideo, daño, karo, nola kolabo bat zan, nahiz azko beratua ondo nahi nuen, ez da netzako, bideo bat abestentzako, nietatzen ez nik editatzen, daño, beste bat entzako bideo da orduan, ondo nahi nuen. Así que hoi, naiz igual, 2 ordu terdi editatzen, jo jazta, listo, inda bideoa, eta, gero gauza batzukatu neziten unikok, eta hori azaltzen joa. Eta gero, esango izuet, bideo honetan ez kasi zer ikusiko da, ni esaten zeba gorrotezen gabona. Bueno, titulo hontetxo, hoi jarrikotez, nire hasieratik beti esan detez, gabona gorrotu ditut, bueno, arrazoi batzu daude, eta arrazoi horiek bideo honetan ikusiko dituzue, afalduta gero. Así que hoxe, keatu bukara arte jakini baden bazue, zer suposatzez bideo sartu zatela, titulu irakurrita gero, bagoen dator. Bueno, listo, eguna bukatua, ez dut ezer kontatu zer literalmente etxen naiz. Esan dizuet ronturi behar nula azkenen aztetien, así que bueno, beste egunen baten ingo izuet. Bihar Durangoan nijoa, hau da, hau ikusten izan egunen Durangoan naiz. Ez dakit iganden azkenen jongo naizena ez, baina bueno, larun baten bai edo behin nijoa, ja planen daukau, gauza pilo bat ineditut. Blog guai agatzeiten, elkarizketako famoso bat okitzatu lo que sea baita, famoso bat iruzio duzio pixkatitzen. Ez dakit lortukoten, txurik dien, baina bueno, hoi, ni zetu naizela kontenidoa ekartzen, eta eduki asko, eta eduki guai ekartzen. Gero zatekoan, beste zuzera. Bueno, eta hoin bai, kontatuko izkizuet, edia, hemen, listenez ez azteko zer. 5 arrazoi, zeba gorrotu dituten gabonak. 5 arrazoi, asko erlazionatu dela bat abestakin, erlazionatu dela bat abestakin, baina bueno. Lehenengoa da, eta nagusina nahi ustez da, kapitalismoa. Dia egun batzuk, urteko egun kapitalistanak dira. Irutzait, izan badin baziteken zerbait, zala erritu eta tradizio eta
luran loa, lota dijoa, lazakizte, oso urrun da onzoz, tradiziozatik kan. Eta hor egun da, kapitalak eta enpresak diru lortzeko erabiltzen festa bat. Dena da diseinatuta dirua aratatzeko, dena da kontsumo bideratuta, osea, da nazkagarria, dauzkau, abendako 24 gaua, Olentzero, Papa Noel, dana delakoa, opari pilo bat, osea, kontsumismoa a full, de repente, osea, ezin dut. Ta gero, erregek datoz, bale? Osea, bale men Euskal Herrian igual erregek zidala etxe guztietan ospatzen, edo Olentzero ez dara ospatzen da erregek, bai? Edo biak, eski igual dit, osea, da kapitalismoan, eski sununa, osea, dena da pentsatuta kontsumoako, dena da pentsatuta oparikiteko bat abestei, eta okerrena da, izkutatze deula, hau guztia, laguntasuna, maitasuna eta familian zentzuan atzen ez, tipo, eskenola, maitasun asko ditzen familiai oparik idizkiot. Ez barkatu, maite jazuta jazta. Oparik ez dia beharrezkok. Nahi baden behar zuin, dauzkazu urten beste irurundiru egitea guztegun. Inkluso nire urte betetzea, oparikiteko. Baina hemen, data guetan, sinton nizon datozela, oparikitea denak en masa, goazela, abendu guztia erosita gastatu, eta kontsumitu, osea, de ke vamos? Ez, eta gaina hoi, monroismo erratikan eta kalitate erratikan, en plan, tipo, pertsona nagea oparik, en plan, acción de gracias bezala ez, en plan, ezin dut, eskertzeko oparik ditu, ez, sentitzet, baina ez. Eta ez du bakarrik, osea, kapitalismoak hain estrema mandu dena, dauzkaula, kiston bazkarik, kiston afarik, kiston diruta uste deu, beti urteko gauzak garestinak jatea, janari guztian prezioa disparatuitea, de repente, osea, dena da gastatu, kontsumitu eta prezioa igo, eta de repente Black Friday jarriko izuet, ze, klaro, laderak erosten izaten, Black Friday jarrikot denak pentsatzeko merkego daola dena, eta orduan denak jutega pentsatzez merkego daola, eta azkenen egiten da, gehi erosizte, hau bida 20 euro gutxugo, hau da eta azkenen gastatze deu, gastatuko golgera, baina gehi ziretzeko dena merkego daola. Eta bestela berandugo ezingo dura prezioetan erosi. Eta sortzegu behar bat, eta goi Black Fridaya, oparikin beharra, afarik, bazkarik, danadalakok, enpresa bazkarik, enpresa afarik, dauzkau lukinak, kesi gala bat, kesi kotilloia, kesi 30 trajea, kesi dakitze, dena da pentsatuta gastatzea eta kontsumoa. Da nazkagarria. Eta hoi bakarrik arazu bada, osea, eta bortuzkat. Bigarren arazoia da, giroa. Esaten ambientena bidin hori ez, gabonetako giro hau dela denak, hitzaiten una ez, bakea, harmonia, de repente, solidaritatea, ez, deno gaude elkartuta, de repente, supermerkadutan jana biltzen hastea eta hola, donatzeko, urto guztin zehar, de repente bai deno gea solidarionak, deno gea hemen, arroza jarriko jo eta guei, urto guztien ez dut zerrin, arroza jarriko eta arrazpakete bat, gero ez dena de repente, giroi, da, dena azukrea, hotza, hotza baino gero txiko beroa, baino gero, kanpaitxo horiek, giroa, giro hoi, zait bate gustatzen. Da, kursia da, kutrea da, impostatua, ez da gurea, da superamerikanoa, eske, 0-0-0 dijoan ere nortasunakin. Eta hirugarra arrazoia lotuta honekin da, giro hartan, de repente gustatzen du faltsukeria giroa, porque, markatu, familia guztik ematzate ondo denan artean, benetan izaten denak ematzatela ondo, afaltzea bazkaltza zozen zen, denak ematzate ondo, ez, etxe guztietan, eta ez esintzen ez da baten ez da honik, etxe guztietan notia mobidak, etxe puto guztietan, da nazkagarria, baino, faltsukeria, zekar, data hori dia eta familia gabe nola ba, ospatuko iteu, ez, hombre, familiekin ospatu bai, eta bazkari guztiok eta den familiakin inberdia. Ba ez, askotan, aigea, inkluso zuen erasotzaiekin,
erasotuk izan zaitezkete, edo sentitu zaitezkete afari bazkarietan, eta askotan jendea da, erotea behartuta bazkari eta bazkari familiar, afari familiar eta jotea, da nazkagarria. Eta ondo emate bazate, oso ondo, zorionak, zorioneko zuek, baina eske, ez desin izten, familia bat behar dauna, dena arteno, ondo ematen denak aguantatzen zatena, eta zuzkazunak mobidak zuen artean egun honetan. Benetan esati zuet. En fin, laugarren argudioa, argi kutsadura. Esango jazue, kaletan argi guztioi jartzea, zertako balion, dekorazioz baldin bada. Da, gastu bat, flipante zuela, halko zuela inbertitu gastuei, hezkuntzan, osasungintzan, garraio publikon, sare baten publikon, eta ez puto argitan, bale? Eta aparte da, kriston kutsadura, kriston argi kutsadura da hoi. Ze bosteretako ja, seitako bai, ja iluna dago, eta argi piztuta daude. Eta daude argi toki guztietan, kriston argi pila, kriston gastua, kriston kutsadura, argi kutsadura, dena gaizki. Eta azkenik, eta ja pixkat hau, borgarren bezala gertzen, ez da, hain pixuzkoa dela, jai erligioso eta kristau bat egin ospatzen. Jatorren izan zitekeen zerbait pagano, hain modu ez pagano esatea. Edo izan zitekeen zerbait, ez dakit, solstizioa, lurra lota dijoa, hartza lota dijoa, zakitze hibernazioa, erritualistiko tidatoren zozte, baina eski gaur egun, zei ospatzen? Jesus jaio zala, Jesus bisitatzen duzea, hiru tipo, random, ez ziala hiru, baina, dena da super... Balore kristaba bultzatzea ez, familia, maitasuna, maitatu urkoa... Benetan... Ezin dut. Ez dijoa, gorrota asko dira gamo nahi, pilo bat. Eta gabanen gozena, bukatzean nio diratu zela gero, eta nito losa bezala, kontentuarekin. Baina bestela, ezin dut. Ezin dut. Gorrotu ditut jamonak amil, Baina, oporra bentzat. Zesangot. Eta ja txapau da gero, kiston txapa sartetela, baina zan pixkatu lertzeko zueke bai, nik esaten den gabonan gorrotu ditutela zebadan. Eta, benetan arazui fundamentatu batzukin gorrotu ditutela gabonak. Eta pixuzko da kapitalismoan mekanismo eta mekanika guzti jartzea martxan. Eta gero, giroa eta ez dijoa bandekin. Eta, goatu, erronka bat daukaula, dala abenduan hogeita lauen, hau da, gablogenak bukatzean den, 175 arpidedun eukitzea, hortako, helburua da, bideo bakoitzen arpidedun bat lortzea, eta hola xeatuko 175 arpidedun eta besteik ez, betiko bostakin agurtzen naiz, like eman, arpidetu, kanpai aktibatu, iruzkindu, eta partekatu zuen arten. Eta ikusiko gara, bihar, agur.